Kaixo, ikusi, gaur 3 gara paper txontxongilo ederrau manipulatzen. Zergatik? Halako txontxongilo eder bat manipulatzeko? Biren laguntza beharko bai duzue, 2 lagunen laguntza. Zergatik? Txontxongiloak 6 dituelako. Pazientzia handia beharko duzue gaurkoan halako txontxongilo bat eraiki eta harekin jolasteko. Tira, guk Xabiri deitu behar izan diogu, txontxongilo ederra hartu, eta Xabiri agur esango diogu lan askorekin baitabil. Eta bitartean, guk zuekin geratuko gara, halako txontxongilo bat eraikitzen. Ados, orain arte. Tira, hon hemen gure txontxongiloa, lehen aurkeztutakoa, ikusi ederra ezta? Esan dizuegun bezala, pazientziaz beteta etorri beharko zarete gaurkoan halako bat egiteko. Prozedura luzekoa baita. Pazientziaz etorri altzara June. Nik ez daukat pazientzia askori, Karmele. Ba beharko duzu, bai, eta zuek ere bai. Nahi duzue jakin nola egin dugun? Begira, gezurra badirudi ere, behar duzue materiala, garrantzitsuena, halako papera da. Ze paper da hau? Egunkari papera. Egunkari papera, ziurrenik, zuen etxean bada txokoren bat, zeinetan halako egunkariak pilatzen diren, ezta? Ba, ara joan eta egunkariak hartu beharko dituzue. Barrukaldea dana egunkariz osatuta baitago. Hola. Tutu, egunkariarekin egindako tutu ez. Baina, noski, lehenengo gakoa hauxe da. Luzera ezberdineko tutua ditu txontxongiloak. Begira, luzena, hauxe. Bai? Gero badira beste. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 tutu beste luzera batekoak. Gero, beste 2, besoaren zati hau egiten dutenak, 3. luzerakoak. Eta gero, ikusi, buru egiteko beste luzera bateko tutuak erabili ditugu, eta hankak, bai, oinatxoak egiteko, beste luzera batekoak. Beraz, zenba luzera? 5 luzera ezberdin. 5 luzera ezberdineko tutuak egin behar dituzue. Ikusi, Ea, hemen ba. txeprestatu dugu argi eta garbi ikusteko. Luzera 1, 2, 3, 4 eta 5 luzera ezberdineko tutuak egin behar ditugu. Beraz, mira. papera 5 luzeratan moztu beharko duzue tirak ezberdinetan. Zein luzera? Bueno, hori berdin dio. Luzera handiagoa edo txikiagoa erabiltzen baduzue, txontxongilo handiago edo txiki egingo duzue. Garrantzitsuena da proportzionalak izatea, hau da, 5 luzera ezberdinak izatea. Ingo dugu tutu bat? Bai. Zuek ikusteko? Ea, ba, nola egiten den? Begira, egunkari, bai, luzera honetako hartuko da adibidez, egunkari zatiak, hala, borobiltzen joan beharko zarete, bai, eta holaxe tutu bat eratu beharko duzue. Begira. Bai, gu, honekin hasi gara, Beraz, denak elkarrekin bildu behar dira, danak ezta? elkarrekin bildu behar dira poliki gure tutua eratzeko. Eta lodiera ere izango da, segun eta zenbat papel zati jartzen ditugun, lodiagoa edo finagoa Hori aterako da, da, ezta? adibidez, honekin alderatuta gure tutua oraindik fina da. Bueno, jarraitu dezakegu, bere horretan, bai, tutuak paperak bildu, nahi dugun lodierako tutua egin arte. Bueno, gu aurretiaz, noski pazientzia handiko prozedura bat denez eta lan handia behar duenez, guk tutuak eginak ekarri ditugu gaurkoan. Ikusi, hauek luzenak gorputzeratuko dutenak. Hauek, esan bezala, bai, besoaren goiko parteak eta hankaren 2 parteak egingo dutenak. Hauek aldiz, besoaren, bai, beste zatitxo hau eratuko dutenak, beste hauek aldiz burua egingo dutenak, eta hauek gure oinak izango dira. Tira, zer egin behar dugu? Bueno, ikusten duzue, jarri ditugula, tutu ezberdinak, ezta? Adibidez, gorputz egiteko 5 tutu. Zergatik? Gure txontxongiloaren gorputzak, bai, 5 tutu dituelako barruan. Eta nola daude ba elkartuta edo ez dut Begira, antzematen? gorputzak dauzka 3 tutu aurrekaldean eta beste 2 atzekaldean, halako lodiera emateko. Beraz, paperzeloarekin, hementxe daukagun askotan erabiltzen dugun paperzeloarekin, bildu egin beharko ditugu gorputz enborraren lodiera emateko. Begira, hau da orduan trukoa, ezta? Noski, bai? Orain, hasiera batean horrela utziko dugu ez alde egiteko, ados? Oraingoz horrela.
Hauek solte doazen tutuak dira, ezta? Aha. Hemen, esan bezala, eta hanka osatzen duten bi zati hauetan, beraz, ez ditugu bildu behar. Aha. Hauek zer dira? Esan bezala, besoaren zati hauek, Hori ezta? da, upalundotik berako zatiak. Halaxe utziko ditugu hemen, eta Aukatuko ez ditugu bilduko. Hori da. Hauek, esan bezala, burua osatuko dutenak, Ah, eta burua osatzeko bildu behar dira, ez da, Karmele? noski, volumena eman behar diogu buruari, Eta nola jarriko ditugu edo? bi. Atzekaldean eta bat aurrekaldean, horrelaxe. Bai? Eta hau ere zeloarekin bilduko dugu? Zeloarekin bilduz, Vale. buruari volumena emango diogu. Ea ba, buelta bat emango diogu horrela. Zemo zure pazientzia, June, Bueno, ba, polita dirudi, geroz eta hobeto, geroz eta hobeto landu beharrekoa da prozesu luzeetan pazientzia. Ba- Ez du balio esatea, nekatu naiz dagoeneko, hainbeste tutu. Ez, pazientzia landu beharreko gauza handia baita. Gaina badakizu ezer, ni konturatu naiz, pazientzia eduki ezkero oso gauza politak ateratzen direla. Noski eta pazientzia landu ezkeo prozesu luzeetan, helmugara iristean, halako zoriontasun ederra sentitzen da. Egia da. Bueno, jarrai dezagun. Egin ditugu dagoeneko gorputzen borra izango direnak, bildu, bai, hemen hankak eta besoak osatuko dituzten tutuak. Alaxe utzi ditugu, ez dugulako volumenik egin behar, buruaren volumena eta hauek zertzean? Oinak, ez da? Oinak, ez da, oinak ere solte utziko ditugu. Hori da. Tira, dagoeneko badauzkagu tutu guztiak. Zer egin behar dugu? Ba ikusi, gure txontxongiloari egin diogun bezala, bai, halako azalera bat eman behar diogu, panpina edo txontxongiloari. Eta beraz, azalera egiteko, paper zeloz bilduko ditugu guztiak. Gero hori zuek egingo duzue. Eta gauza garrantzitsu bat, gero mugitu izateko ikusi. Hala. Hankak mugitzen ditu, bai, eta besoak ere bai, baita sorbaldak ere. Oie dira gorputzeko artikulazioak edo, ez da? Artikulazioak horixe oso garrantzitsuak. Artikulazioak egiteko, hauxe pentsatu behar duzue. Bai? Demagun, hauek zertziran, hankak, bai, hankaren bizatiak, ez da? Nola mugitzen ditugu guk belaunak, belaunaren artikulazioa? Ea? Atzera egiten dute? Ez da, aurrera egiten dute belaunek, beraz, gure txontxongiloak artikulazio beharko du. Hori da. Artikulazio egiteko ikusi. Halako zinta erabili dezakezue, bai? Bueno, gu hemen kolore beltzekoa daukagu, baina izan daiteke aragi kolorekoa, bai, lodiagoa edo estuagoa, ikusi, segun eta zer nolako txontxongilo tamaina egiten ari zareten. Eta zintak zer egingo du kasu honetan belaunaren jokua? Belaunaren jokua horixe baiet oso garrantzitsua zinta nun jartzen duzuen. Adibidez, aurrekaldean zinta jarri ezkeo, belauna ezingo litzateke mugitu, ezta? Beraz, zinta atzekaldean jarri behar diogu. Ados. Mostuko duzu zati bat? Horrela nahikoa izango da? Bai, nahikoa eta sobera. Begira. Eta hau ze horrela atzean? Horrela atzean. Zuek etxean, papera eta tela kolatxuriz, bai, pega dezakezue. Nogu momentu zorain horrela utziko dugu. Horrela, bai, bakarrik, Ea, agian gehiago jarri beharko dugu, Zuek ikusi alizateko. Gero kolatxuriarekin, zuek momentu batean itxatxi eta pazientziarekin ere lehortzen utzi beharko duzue. Ados? Ea harrapatu dudan? Bai, ez da, badirudi. Bai, jarriko diozu hemen beste zerotxo bat. Ikusi gu planteatzen ari gara, bai? Besterik gabe planteatzen ikusteko zer nolako mugimendua egingo duen. Eta ea funtzionatzen duen edo ez? Ikusi, orain, bere horretan heltzen da eta artikulazio mugimendu hau egiten du. Pentsa zinta aurrean jarri izan bagenio. Ezingo luke egin, ezta? Tira, pixka bat zailago orain. Gorputzen borra, bai? Esan dugu, aurrekaldean 3 eta atzekaldean 2 tutu jarri dizkiogula. Demagun, bai, belaunaren mugimendua baduela, baina orain aldaka mugitzeko nola egiten du gure hankak? Aurreraka, ezta? Hori da. Beraz, nun jarri behar diogu zinta oraingoan? Ba hemen aurrean, ezta? Aurrekaldean horixe, atzekaldean jarri ezkeo, mugitu ezingo litzatekelako. Ea ba, probatuko dugu? Probatuko dugu. Ea, heldu hor, Karmela? Nik helduko dizut hemen. Eta ni jarriko dut zeloa, bale? Zuek gero kola txuriarekin, bai,
eta pazientzia pixka batekin finka dezakezue. Ahora, askatu beko eskutxoa horrela, bera jarri izateko. Bestela Karmeleren behatzak ere harrapatuko ditute. Pentsa. Guk oraingoz planteatu besterik ez dugu egingo. Hori da. Hori ere garrantzitsua izaten da, lanetan hasieran ez planteatzea, eta gero ja, ikusten duzunean ondo funtzionatzen duela edo ondo dabilela, ez, kentzen dugu, eta esaten dugu, hemen nahi dut finkatu, ados nago, eta orduan jasten zarete pixka bat moldatzen. Hori da, ikusi orain, gure txontxongiloak, artikulazio mugimendua egin dezake. Wow. Tira, beraz zer da garrantzitsuena ikustea, noruz mugitu behar diren gorputz atalak, ez da, gauza bere egin behar duzue, beso eta sorbaldaren artikulazioarekin. Eta gero burua, lehen esan bezala, 3 tutuk osatzen dute, 2 tutuak atzekaldean egongo dira eta bakarra aurrekaldean. Bueno, jarriko diogu modu berean, baina solte, esan nahi dut, alde batera, bestera, leku guztitera mugitu ahal izateko. Eta oinak, finko jartzearekin nahiko izango da. Bai? Tira, txontxongila hola atal eta pazientzia handiarekin osatzerakoan, jarri beharko dizkiozue. Ikusi, gure txontxongiloak esan bezala 6 aga ditu, horregatik deitu berrezen diogu Xabiri mugitu alizateko. Manipulatzaile batek edo txontxongilolari batek hankak mugituko dizkio. Beste batek besoak, bai? Eta besteak burua eta gorputz enborra sostengatuko ditu. Eta arek emango dio nolabait ere zuzendaritza txontxongiloari, bai? Mugimenduari. Tira, aga horiek jartzeko, erabilitzakezue halako makiltxoak, egur makiltxoak begira. Hauexe ditugu, bai? Lodiagoak, finagoak, zuek ikusi zer nolako pixua duen, eta horren baitan. Hori da. Haue jartzeko, gauza bera egurra eta papera kolatxuriz oso ondo pegatuko duzue. Baina gu pixkat azkarragola ningo dugunez, kola bero erabiliko dugu. Hori ere erabil dezakezuen oski. Kontua handiz badakizu inoiz erabil izan dugu, material pixka bat arriskutsua bai da, eta erret zaitezketelako. Beraz, kolatxuria baduzue oso ondo, bai? Hementxe, demaguna gure gorputzen borraren atzekaldea dela, esan bezala, kolatxuria jarri eta tak hortxe finkatuko ditugu gure agatxoak. Bale? Finkatuko dugu bat ikusteko? Bai, ea ba. Begira, ni bitan zatituko dut. Bai? Eta kola beroarekin. Ados. Mango dut kola esai dazu non. Bira, hementxe bertan. Hortxe goteko dugu. Bai? Eta tik papertzeloa zulatu dezakegu. Hor geratuko da, finko. Kola txuriarekin ere egin dezakezue. Horrela jarri behar dizkiozue. Gorputz. Bai? Enborrearen atzekaldean, buruaren atzekaldean, besoen, bai? Beko parteetan eta hanken beko parteetan. Tira, zenbat gauza ez da gaurko txontxongilo egiteko? Zenbat lan gaurko txontxongiloarekin, Karmele? Zengut zure pazientzia, June? Hobetzen doa, baina lan asko da, Ta zuena, gogoratu, bai, helmugara iristerakoan, halako zoriontasuna ederra sentituko duzuela. Zeuek egindako txontxongilo eder hau egin edukiko duzuelako, kasu honetan. Tira, zuek materiala apuntatzen duzuen bitartean, gu hauzena atontzen eta bukatzen geratuko gara. Ados? Ondo, primeran. Hortxe gatoz. Bai. Tira lagunak, amaitu dugu. Tira, amaitu, planteatzea, amaitu dugu behintzat. Gusten duzue, hemen gure txontxongiloaren planteamendua. Zuek ikusi ahal izateko, esan bezala, tutu guztiak bildu ditugu, lehen azaldu dizuegun bezala, eta gero artikulazioak egin dizkiogu. Ikusi. Hanka mugitzeko, esan bezala, hemen goikaldeko zinta aurrekaldean jarri dugu, bai, eta hemen erdikaldekoa atzekaldean zergatik, belaunak eta aldakak mugimendu hau egin dezan, oinak pegatu dizkigu besterik gabe.
Ze pasatzen da, hemengo artikulazioekin, gauza bera pentsatu behar duzue, ukalondoaren mugimendua nolakoa behar duen izan, baita sorbaldarena ere. Eta ikusi, hemen, zinta horrekaldean jarri diogu mugimendu hau egin dezan, inork ez baitu ukalondoa atzeruz mugitzen, ez da, June? Eta sorbaldarena ere mugimendu hau egin dezan, hemen goikaldean jarri diogu. Tira, esan dizuegu, zinta eta paperarekin ari zaretenez, kola txuri erabili dezakezue. Guk planteatu besteik egin ez dugunez, zintarekin eutxi diogu. Baina oraindik lan pila daukagu, zinta guztiak kolaz itxasten. Burua aldiz ikusi, ez dugu pentsatu behar izan nonuz mugitu behar duen burua, leku guztietan mugitzen dugulako, ez da? Tira, atzeruntzez, bueltan baten ez diogu, baina alde batera, edo bestera, edo goruntz, edo beruz mugitu alizateko, zinta besterik jarri behar ez diozue, bai? Horrela xegu jarri diogu moduan. Eta atzekaldean, agak, esan bezala, aga bat buruan, bestea hemen atzean, bai, gorputzen borrean, beste biaga jarri beharko dizkiozue, hemen, besoen beko parteetan, eta beste bi, hanken beko partean, bai? Tira, hori bukatuta, badakizue, paper zeloarekin dana bildu behar duzue, lehen ikusi dugun bestea bezala, eta gero horren gainean gauza pila egin ditzakezue, adibidez, margotu, edo arropatxoa jos diezaiokezue, oialarekin, edo nahi bezala. Guri ala gustatu zaigu eta alaxe utzi dugu, bai, hiletxoa jarri dugu, eta kitxo, baino aurpegia nahi duzen guzti egin diezaiokezue, paper zinta margotu daitekelako, bai? Bai, egia da. Eta, pazientzia, hobetuz, niri agortu zait. Prozesu luzea baita ezin zaizu agortu, June, oraindik azalpen bat geratzen zaigu. Manipulazioarena lehen pixka bat kontatu dizuegu, goratzen duzue Xabi deitu behar izan dugu hasieran, zergatik? Askotan hitz egin dugu, ez da, bata bestearen beharraz. Baina gaurkoan bai, 3 izan beharko zarete txontxongilo ederrau, edo txontxongilo ederroni bizitza eman nahi badiozue. Zergatik? Gogora dezagun. Batak, bai, mugitu beharko duelako zer? Burua eta gorputza edo enborra. Oso ondo, ea June, zu zeuk? Aha. Horrela. Besteak zer mugitu beharko du? Bi besoak edo. Bi besoak, ikusi, agatxoa jarri dizkiogu eta bi besoak. Eta 3. Xabi lanpetuta dabil eta bere lanetan ni aritu beharko naiz, baina hankak. 3. hankak, ezta? Ondo koordinatu ezkero, eta 3 artean halako behak eta lan bat egin ezkero, ia, erreala izango da zuen mugimendua. Zergatik? Bueno, txontxongilo honek besoak, hankak, buruak eta dandana mugitzen duenez, eta errealitateari so geratzen bazarete eta guk mugitzen egiten ditugu mugimendu guzti horiek ondo behatzen badituzue, errepikatzea besteik ez duzu izango. Eta txontxongilo honek ia mugimendu erreala errepikatuko du. Eta bizi hartu duela emango du. Eta benetazko bizi hartu duela emango du, guk geu bezala mugituko baita. Baina horretarako pazientzia beharko duzue berriro ere, eta behak eta lan zorrotz bat egin beharko duzue. Nola esertzen ote garen, zer da lehenengo, bai, mugitzen duguna esertzeko, nola zutitzen ote garen, edota nola begiratzen diegun gauzei, guzti horren azterketa bat egin beharko duzue. Eta lehen esan duguna buruak beti zuzendaritzara emango du nola baitere. Hau da, mugimendua, bai, horruntza bada, bai, buruak edo burua mugitzen duenak zuzenduko du. Ulertu duzue? Bai. Bueno, oraingoan 3 izan gara, txontxongilo mugitzen baino badakizu zer, June? Zer? Badira, 100 pertsonen artean mugitzen diren txontxongiloak. Bai? 100? Zer, xilisten ez didazuela? Nik ez. Begira zazue, hortxe dakizuen bideoa eta ikus ezazue zenbat txontxongilolarik mugitzen duten halako txontxongilo ederra. Royal Deluxe da konpainia. Eta ziur gara, asko gustatuko zaizuela. Ikusi.
Tira, izugarria ez da? Gustatu zaitzu zuri June? Bai, ikaragarri pila gustatu zait. Inoiz ez dut horrelakorik ikusi. Ez, ikusi duzu ez zenbat jendeen artean mugitu behar diren txontxongilo batzuetan, ez da? Eta tira, guri ere gaurkoan agur esateko garaia iritsi zaigu. Agur esango dizuegu gure txontxongilo lagun eder honekin. Baina gogoratu behar ditugu, joan baino lehen gaurko gomendioak. Prozesu luzeetan, pazientzia. Errealitatean, behaketa. Eta lagunen artean, koordinazioa eta mugimendua. Gogoratuko dituzu ez da? Baurren arte orduan. Agur! Agur!